zuretzat magia? Zer da magia? Bueno, lehenengo gauza arte eszenikoa. Arte eszeniko bat da. Magia leku askotan egin daiteke, baino baita antzoki handietako eszenatokietan ere baliabide tekniko guztiak erabilita eta publiko handiak harritzeko ere bai. Magia entretenimendu oso berezia da. Beste disiplinekin alderatuta harritzearen puntu hori daukan bakarra da, ez bakarrik harridura momentu batean, baizik eta ikuskizunak irauten duen denbora guztian, eta publikoari sentsazio oso bereziak transmititzen dion kasu honetan arte eszenikoa. Orduan, nik uste dut magia zerbait oso desberdina dela, oso berezia, agian egon beharko luke, bueno, ez dakit, esplotatu egon beharko luke, badaka hortikan fama bat, aurrentzako dela uste du jende askok, eta aurrentzako magia oso ona dago, bakarrik aurrentzako dana, baino magia orokorrean publiko guztirako da, familiarako da, bai aur bai helduentzat. Eta askotan gertatzen da, nik ez dut inoiz magia ikusi zen aurrentzako da, edo eskenik magia, jun egun batean zeren, benetan zerbait, bai berezia da, eta nire kasuan bizitzeko modu bat da, baita ere azkenean gaur egun nire ogibidea da, eta egun osoan magien pentsatzen zaude. Inspirazioa toki guztietan eta edozein momentutan aurkitzen duzu. Claro, bai, eta horregatik magia beti ikasten egotea garrantzitsua da. Beti ideia berriak ezagutzen, beste magok egiten dutena ez kopiatzeko, ez pentsatu ere baizik eta erreferentziatzat, ez? Hau, batzutan ideia bat sortzen zaizu eta ja egina dago, ez da interesatzen, edo eta bai ideia, baino agian aurkezteko modua, edo publikoari zer transmititzen diozu, desberdin izatea. Orduan, beti garrantzitsua da bagaje hori izatea, irakaskuntza hori atzean izatea, beti eguneratzen zen, beti gauza berriak agertzen dira. Eta orduan, estimulu bat jasotzen dezunean, batean hori pizten zaizu bonbila, esaten ideia hor pizten zaizu, orduan puzlea osatzen hasten naizea, eta hor ikasitako ideiak batean esatezu, erabilgarritasuna daka hemen, eta orduan, politia da puzle hori nola sortzen da. Askotan lotzen dute, ez da, magoa umorearekin, badira Espainiar estatuan bat baino gehiago hori egiten duena, eta Mariza aipatu duzu, berak ere asko erabiltzen zuen, baina baita ere gaur egungo telebistan ikusten dian beste Hain Piedrahita, eta badaude batzuk egiten justenak, zuretzat oso garrantzitsua da, ez da, nik ikusi zaitut, eta umore pila bat erabiltzen duzu. Bai, garrantzitsua da, magia eta umore oso ongi uztartzen dira, posible da magia humorerik gabe egitea, noski. Baina nire kasuan esaten genuen magiak harridura hori dakala propiotzat, ezta? Eta hori da garrantzitsuena, publikoa magia ikustera joten duenean, umore eman aldiozu, dantza eman aldiozu, zirko eman aldiozu, baina garrantzitsuena harritzea da, ez? Baina ja harrituta daudenean, gainera umorea sartzen baldin badiogu eta barra egiten baldin baute, esperientzia ja osatzen dugu, biribiltzen dugu, ezta? Azkenean jendea antzokira joaten denean edo herriko plaza batera ikuskizun bat ikustera joaten denean, bere bizitzaz atera nahi du momentutxo bat, arazoak alde batera utzi, ea zer kontatzea jaten ikusi, eta orduan harridura eta barreakin ezinezkoa da esperientzia hori ez izatea. Orduan ni beti saiatzen naiz hori, komediatik magia ateratzea, eta askotan magiatik komedia asko ateratzen da, zen egoera arraruak sortzen dira, barregarriak bai publikoarentzat, baita magoarentzat ere publikoan erreakzioa dira, orduan, hori esplotatu beharra dago askotan, eta horretaz baliatzen naiz bai.